Igi? Ez, hain hemendik. Igi? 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 Zer, non? Kaixo, zen moduz. Oiuka ari zinen. Amez gaizta hori berriro. Bai zera, sitzirin batek behatzak ilikatu dit eta oiutxo bat atera zait. Horixe izan da dena. Gabon, lolopotoloa egin behar dut. Aitona Carmain, hemen zaude. Zu ere bai, azkenean. Kosta zaizu motelontzi. Arrastakako postazik horri zenuen gutuna. Beharko, hemen ez dugu abiadura handiko konexiorik. Ongi, gatozen narira. Etzara kameleoia. Iguana zara, ni bezala. Zure amarruetako bat zen, ezta? Beste amarru bat ikusi nahi. Bai, zure amarruek barrez betetzen didate ahoa. Ez zaitut barrez ikusten. Oi! Ai! Lan handia emango dit honek.